Iazki, guk adin guztietako miluza ditugu noski pantalla Bai. zorionez. Gaur bereziki, urtetxuenei edo veteranoei egingo digu aipamena, hain zuzen, aurtengo EITB maratoia, datorren maratoia, euren gana bideratuko dugulako, zahartze osasuntxoaren alde. Alegia, jendea, urte gehiagoz, eta hobeto bizi dadin. Oso gai hona iruditzen zait, Gure gizartearen radiografia delako, eta azkanin ongizatea behar dugulako danok. Ezinbestekoa. Eta ezinbesteko pieza direlako gure nagusiok ezinbesteko pieza garelako gizartean. Bizi bedi, bizi poza, izenpean, gainera, hori da leloa. Ondo? Abenduaren 18an izango da egun handia, baina dagoeneko bizuma ere martxan dagota, hasi, zuen laguntzak egiten. Eta hau aipatuta, datozela adin guztietako. Gure lehiakideak, pasa barrura, mesedez! Aitor eta Iber, Beñat eta Txomin, Ibai eta Oiane. Aitor eta Iber, Gabon. Gabon. Ez miluze urtetxoenak, bai veteranoenak aldi berean, Ontxerdan, bai. Zemat saio daramatzagu? Hau da ama laugarrena. Amanu saio miluze, ja. Izarren olimpo da, Miluzen, amalau asko da. Zegoa diozu, Aldi berean esango nuke, ari zaretela pixkat influencer lanak edo egiten, Euskal Herriko, neba, arreba, aizpa, anai guztiak ere anima daitezen, funtzionatzen du, gure arteko kimikak, ez da, zuen kasuan nabarmen. Bai. 14. saioa, 5.800 euro bildu ditugu, falta zaiguna da hori ez da, akua eta... Bai. Edo ez? Bueno, da, bai. Horra askotan aipatzen da, gozatu bidea, helmugari erreparatu gabe, zuek hortan ari zarete? Bueno, helmugaraino iritsi nahi dugu. Baina bidea gozatu dugu, hasi. Helmuga, besteak beste, Atlantikoaren bestaldean, Txilen ere jarri dugulako. Bai, noski. Gutxiago falta da, zure Erasmus aldia hasta dadin, ez dakite urduritasunak ere... Bueno, oaingoz ez. Hain zaude buru belarri eta murgilduta migiluzen. Bai. Gainontzean diot, zuen egunerokoa eta, edo dena da migiluze. Familia ere zaindu, lagunak, edo energia guztiak entzai dugu saio honek. Ez dakagu ere zer egin, egunan zehar. Zuk Aitor, esan zenuen bereziki azken aldian edo bola dontan bizat, migiluze dela horrela bete behar nagusiena. Bai. Hasi nintzanean ja urribukaeran, ziginean hemen urribukaeran, hor bain egon erdioporretan dela, baino, ja, karo, azaroan zehar hasi nahiz lanean, eta gauza da, karo, nagonez lanean, praktikak initun leku berean, pues ez dago nobea de asko, orduan, esan zaket guztuan ahola, eta... Zeran asmoa bazuen, ea lehiak izatetik bizina egitegen, ez da? Beste gauza batzuk ere egin beharren bagabiltza. Totalmente. Animo gaur bikote. Itxan. Opari, opari, opari. Baria zu berari? Ez nik zuei. Bai. Netan? Guk esan, behitu, pulserak itxauzela Iderrek Igerrerak utxi, eta Iderrek pare bat pulsera, geurezatik itxauz, Gero jantziko ditugu, noski? Nik ja. Eta zein da teknika edo? Pazientzia pixkat. Pazientzia, ez da? Pazientzia eta maitasuna. Bai, hori da. Eider, zena ez ditugu maiteko eurek? Bai, eurek gu, bai, apurtxu bete, aizen do. Aitorrek dio orain, ea kamiseta, noiz irizan den nigan, ez da? Enun esango, azpare. Irakurkizu pentsamendu. Ongetorri zuek. Animo. Eta, bainat ez da, Txomin? Oparia, bai, oparia. Bitu? Txominek esan eta egin. Esan dugu baina gehiagotan, Txomin okina dela, eta guk ogia ekarri, eta ez? Ekarri. Eta? Esanekoan ez. Venga, Ogia! Ontaz gero, idazki, joango naiz, opari bilketan ere. Jasoko ditut denak, horrela. Zure pultserak, kondo? Hau bidala. Eta, ogiak, dazta ditzakegu orain? Nahi zuena, bai. Etxalo beroa gure lehiak benetan, ez? Oran, deialdia ezkekuei. Holan bai egin aldala lan. Honelako lehiakidiekin bai egin aldala lan. Zeratxoa? Bueno, ederto. Nik zuek izketan arizareten bitartean dastatu ere? Esan behar dut, karo, zuentzat ekarri dut ogia, baina lehiakideentzat ere zer ekarri dut. Ja, gabonak laster daudenez, polboroiak egiten hasi gara, eta, bueno, gu espolboroia deitzen diegu, ez dirako polboroia mantekila daukate, eta, bueno, oso goza daude, eta, bueno, banatuko ditut. Banatu? Berak nahi duena da, gero igual, tribu emer bagasi, eta lehiakideak, bezuta da, ari daitezen. Ez, bai, zabaltzen bazun bat, nik zakua polboroi izan da esangot. Begira. Abitu? Benetan? Zakua zima. Hau banatuko bai, kamarantzat eta banatuko gitu eta probatzen du hemen. Jau bazuek, Bidartean Txomin ogia daztatzen, nabari dut alako puntu bizi bat, ama orea, nabarmen, ez da genaiz asmatzen dena, baina ezakit,
legamirik ez dauka, bai, ama horiarekin egin dago, eta maitasunez ere, lehen... Hori ere nabari da, Oso ondo. Itxura polita, etxeko ogia. Bueno, Txomin esan du, etxian zabiltzela lanien, baserri zen, eta ogiak egiten, eta hotzarak eta prestatzen, beste, bueno, ekoizle batzuekaz, eta bertako produktua bultzatzen eta bar, Beñat eta Miluzen, eta bueneko... Hementxe. Beñatek humore honak arri, Beñat, irugarren saioa, ja? Irugarrena. Suposatzen dut, gero eta beto, zeu epe? Gero eta beto, hementxe veteranoenak, adin aldetik. Baita ere, noski egite maratoia eta bar. Ederto, eta Beñat gaur zelbururekin edo? Miluzera? Ja, zeu zertxu jeusten da, nalba da. Ondo, ia final zuren Irugarren saioan, finala, ondo legoke. Beñat eta Txomin, mila esker, Txomin bihotzez, eta ongitorri, bikote eta plazer bat zuek azegoatien. Ibai eta Oiane, Gabon! Gabon. Bueno, zuek. Ze karri duzue? Gutorriga. Gutorriga. Lehenbiziko saioa dute, hasiko gara pizkanaka, elkarra ezagutzen azteko. Hori. Jakinda adibidez, non izadozen? Ni Zumarratin ator. Ados? Oiane? Ni Ondarrutik. Eta topo egin dugu, non? Erizaintzan, baina Leioan. Leioan ari zarete erizaintza ikasten? Bueno, ez. Ni ondion bai. Eta nik bi urtein ditut Leioan eta Donosti nao Eiderren klasen. Trasladoa eskatu duzu. Justo. Klasean, bai. Izan zara momentu honetan bi lehiakideen sekide edo. Crossoverra. Baina zuk nahi duzu, Oianek eta zuk aurrera egitea, ez da? Gara, zuk infiltratu modura, Eiderrek aurrera egin dezan, ze drama ditzatekeen hori, ez da? Nork animatu du? Nola? A ber, babeatu, pasan urtin etorri zin neure lagun batzuk, neure pizukidik, eta inbitain itxuen ezamen Oiane etorteko. Hemen izendatuta. Eta gara, honek esan etzan honei, etorteko, baina atzan inez ginen etorri. Zer dela ez genuen pasoa eman. Justu Ibai orduan Donostiara joan du, eta aldaketak, eta momentua. Hori da, eta urtein ja bai, urruti gerela eta berriz elgartzeko urteek izan ziren iraien, eta esan, opari bezala bisau gabe, eta sorpresa bezala, Ibai, ikutu egitu zenuen, bion izenean izen eman, eta gero Oianeri esan, Oiane urte askotarako, sorpresa, zita daukagula Miluzeko platoan. Ze ondo, eta opari horrez gain, diot Oiane, beste zertxo bai dirabaziko bagenu, ze asmo daukagu, diruarekin edo? Babeatu, kotxi erosti ondo torriko zen. Ados, biok bat edo... Neuk. Bale, gero Ibai ingo da, baina eguneko 50 egingo dugu banaketa edo? Ibai ze asmo dua? Ni, ibe horren bat igual, baserrirako... Netan? Igual, bai. Hori, bueno, uste dut beste lehiakide batek esan zigula, bere alabak esan ziola, ama nahi dut zaldi bat etxerako, eta hortara asmo horrekin edo torri zi. Zuk nahi duzu behor bat? Bai. Etxean horre belarra... Baserrik bai hori da. Ados? Eta non erosten da? Edo non... Aldan legun. Omen dago, esan diatenez, aplikazio bat, izena du... Bakapop. Eta hor, salerosketa, bigarnezko arropekin egiten den bezala, badago, etxabereen eta alako salerosketa aplikazio bat, izena du Bakapop. Bai. Bueno, hasi zaraia hor begiratzen, ez da? Bueno, ondio... Egiztota daukat bat, ikusiko guztien bateraino ematen duen, garrantzitsua, ondo pasabeintzat, eta gero-gerokoa. Gadoz, Bikote? Bai, animo eta zorteon. Ikusten duzu etxian ze luxu guk honekaz lehiakidekaz, eta zaku honekin, adidanoak Miluzeko zakuan gaur... 51.000 euro! Horren beste? Bai, ez da. Horren beste? Zakuak 40ko krisia ere pasadu, pentsa, hori seinale ona, denontzat. Ez dau krisirik 40 gaz. Nola ba, eta publiko honegaz, gitxi hau. Hau pazuek, eskerrik asko portzegatik. Altxatxuko lagunak, edo bertan ikasten ari direnak behintzat. Amaia jarrita, ez da? Bai, Ibai eta Oiane, zeu ekasiko zarete. Aukeratzen zer egin, zeuentzat? Guk potokumek. Oso ondo? Aitor eta Eider? Kusin ma kusin. Ados, triboaren berbak eraz. Bainat batxo minentzat. Ba, Aitor eta Eider, bueno, esan dugu hemen, helburua bada, 40.000 euro ditugu, 20.000 euro zakua eskuratuta, ibilgailuren bat edo hartzeko moduen. Txominek dio bitartean nahi baduzu polboroia jaten azteko berriro, Gidatzen zuie? Bai. Gurasoen autoa, aipatu denez, ez da? Bale, ba, seinaleak, adi, batetik 8. Aizea, irristakorra, autobidea, parkina, bizikletak, zebrabidea, semaforo gorria, autopilaketak. Parkina. 5.
Semaforo gorria, Aider. 7. Autopilaketak. 8. Irristakorra. 3. Bizikletak. 5. Aizea. 1. Zebrabidea. 6. Autobidea. 4. Parkina. 4. Semaforo gorria. 7. Autopilaketak. 8. Irristakorra. 2. Bizikletak. 5. Aizea. 1. Zebrabidea. 6. Autobidea. 3. Aupa! Zauzait eder, zebrabidea esan horretik begiratu duzu alde batera, gero bestera. Eta zuzen, 1 puntu, lehenbizikoa. Ondo ba. Primeran hasi gira bizilagunak, ezkara gutxiago izango ez da. Zinare eta Txomin. Ikusiko gu. Ondo esna, torri gara. Bai. Ba, erne, berbaok loarekin duteta zer ikusia. Hemen txe. Eta guazen, denbora. Amez gaiztoa, bainat. Amez gaiztoa? Lo errea. Txomin, amez gaiztoa? Marranga. Amez gaiztoa? Eldarnioa. Amez gaiztoa? Lokamutxa. Hori bai, loaldi harina. Loerrea. Amez gaiztoa? Lokamutxa. Loaldi harina. Kuluska. Logurak eragindako umore txarra. Lo errea. Sukar ametsa. Lo asma. Amez gaiztoa? Lokamutxa. Loaldi harina. Kuluska. Logurak eragindako umore txarra. Loerrea. Sukar ametsa. Marranga. Amez gaiztoa? Lokamutxa. Loaldi harina. Kuluska. Logurak eragindako umore txarra. Eldarnioa, sukar hori. Bai, ez da. 20 puntu. Ibai eta Janen, bertxorako momentua, polboro ibarik, hausartuko zarete, ez ebe barik. Bai, badezpada. Lehenbiziko proba dugu eta aukeran. Ibai eta Jane, miluzetik, hemen badaukagu kamiseta bat bueltaka, Aitorrek eskatuta kamiseta esklusiba. Aitorrek dio, nola bueltaka, bezede? Hemetik egil bueltaka, eta Ibai eta Jane, ez dakinik zuek nahiko zenuketen, gure kamiseta esklusibu edo. Bai, ez. Bai, ez da. Bai. Bueno, nik hemen gordeta dakot bat Aitorrentzat, baina desagertu egin zaigu. Txirritatxo ikertzen hasi da. Ibai Oiane, zuen berbak, eta bertsoa. Saioko kamiseta egin, bat batean, Desagertu. hemen utzi zuten atzo, Eta... ez dago nola, Aztertu. Sherlock berria omen naiz, Eta... dena egingo dut, Aztertu. uste dut gure lapur, Maitea... dagoela hemen. Gertu. Epa! Bueno, Bai, ondo. Tia? fotoak egite ditu dabilenak. Damurik ez beraz. Biak azbesterik ez. 6 ondo erantzuna, 60 puntu bikate. Ondo. Hasi gara ba, motorrak ondo berotuta. Kamiseta hori, Aitorrek dio, non ote dago. Imintziotan agertuko da kaso. Ea. Ikustagun, hartu lekua mesedez. Beinat eta Txomin bestaldean. Guazen puntu bila, lehenbiziko rondara. Ia zer datorren? Demora? Kartak. Baraja. Espainiarra. Pokerra. Apostu egin, kartetan. Venga, bero. Non dauz? Enbido egitea musean. 4 karta. Dirua, jokatu. Apostuetan dirua galdu. Kartetan dirua galdu. Non? Sukaldatzen. Gatza. Tortilla. Gatza botatzen. Bero, Bueno, gata ez? zer da? Ospina. Bero? Olioa. Ez. Nola ari da botatzen? Nun, Sartaginean. entxaladan, sartagia, Hirugarna. Bien artean? Tenis. Bai.
pelotak batzen dituena tenisean, eta tenislaria. Oso do? Jala bizikoa bizkor? Dirua galdu non? Apostuan. Dirua galdu... Leku baten? Kasinoan. Oso do? Eta? Eta sukaldatzen, tortilla, Zer? ensalada... Espezia. Bai. Raikorrek keinua fin egin du. Aromak eta espeziak eta... Eta zer zan? Espezia. Janariari espeziak. Txomin, ez dakit ogi honek badara man horrela... Ura, gatza eta irina. Eta maitasuna. Eta maitasuna. Espeziak Juan Sebastián Elkanontzat. Bai, ez da. Ederto, berroina puntu! Arraia txartutakoan da. Freskoa dagoenean. Freskotuek ere, baina eta Txomin. Hartu lekua, mesedez, Ibai eta Oiane bestaldean. Eta ia zer datorren. Bigarren erronda. Denbora. Igela. Igela saltoka. Ez? Igela, potzu, igel txikitxe, Igela ez. zapaburu, Ez? Matxin saltoka. Bai. Saltoka. Bai, oso, no? azala, Azala, euskixe, erre, eguzkiatik. beru, Min hartu, zaurikin. Zer da? Azala, kolore, kolore. Bueno, Begi, behi handixa, zabaldu. Benetik. infla, intxa. Zer da hori? zer da hori? Zer Egiten da dauka? Txomin horrelakoetan? Azkura, Bueno. grano, pikotazen bat. Alergia. Oso, Ai. no? Hori bai. Zombia eta Zombia iesiken eta nahi dana. eskapa. Harrapatzen duna, iesiken nahi dana. Zombia zertan ari da? Zombia harrapatzen eta bestea iesiken. Bai. Zertan ari da, zehazki... Jan nahien. Hil nahi Burruka. Bai, eta... Hili nahi do. Erasotzen. Jan nahien, Ondo! erasoan, bai. Ondo! Eta zombiek egiten dutena, eta... Ez dute jaten. Ez dute jaten, hilda dauz. Baina zombiek bizidunak, egiten dute jan... Jan ez, bai, lepotik eutxita. Hainke. Walking Dead. Jan hori ba. Jan be bai. Bai. Ederra dira ba. Yes. Kapitulori galdu nuen. Irroina puntu hartu. Ospa ez da, Hil bai. Bere sektara sartzeko, bere Kosta. kaldera, baina... Ibai eta Oiane, sekula topo egin dugu alako batekin. Oaindik ez. Momentuz, ez. Imintziotan akaso berri. Igual. Hartu lekuan ez. Aitor eta Aider bestaldean. Hirugarren erronda. Animo, iritsi berriei. Beldurri gabe, noski. Denbora. Korrika, spinning, Oso ondo. Bikain. errezatu, monja, monja errezatzen, monjea, Hori bai? Mojaren Ze txanga monje da? o... Monje... Apaiza. Monje... aita santua, Monje tibetarra. Monje... Bai, Aitor, zer da hori? Zertan? Meditatzen. Bai. Vale. Ondo dago. Baloia. kirola, elurpanpina, neguan, Elurpamina egiten. aurra eta aita elurpanpina egiten. Aurra elurpanpina egiten. Elur bola botatzen... Bai, za. Bai. Gero, segundo denen eta... Usain zaigu pixka bat antzerki eskola martxan jarri eta... Luzatu pixka bat ekintzak ez da baina. Ba, bikain, irutik iru, irurogina puntu. Ondo. Gero Mexikoan, albizte honak. Kontuz. Eroglioren bizitzan, no? Eroglio pozik. Eroglio pozik. Zagutxi. Lo egiten duela gauetan, esan dit. Ez orain arte bezala Ez legia. orain arte bezala. Eta eroglio zelan zauz. Da, ondo hilazko bire sartu, niluz amaitxu eta goizoko zazpita arte. Bai, Segidan? Segidan. Orduan, Bere obran ere nabaritu behar aber nabaritzen den, humorez datorrela. Aitor eta Aider. Lehenengo eroglifikoa den, para. Ez zait gustatu. Mierda. Leioa, atea, Ez dakigun ordan? ez, Bale, nora, vale. nora. atera, Ez. Lehiora, kanpora. kalera, kanpora. Kalera. Bai, kalera bai. Kaera. Bale? Ez zait gustatu? bukaera, Bai. Ondo. Oski ba. Ezinezeko pertsona egia zan, Dragoi bolako bu altxua. altxua. Oin bai. Oso ondo ezinbesteko seria geure aurretik jartzeko be bai. Ez dago beste gauzerik munduen. Bueno, dragoi bolako bu kalera doa. Eleken duta, kaera, bukaera. Bueno, dragoi bola eta gero, emetxe, Ez. Gauze batzutia sasoian egitekoek. Garaian garaikoa. Garaian garaikoek. Dragoi bola bere sasoian ondo egon da, Kantzuen? orain ez. Orain ja... Dago kionari eta bat. Berrikusi beharko litzateke, benetan. Egia, Genero aldetik eta, Duela benetan gutxi nabi. hiloarekin jarri osa bat, hasi gusten eta ekarri zure kuleroak eta digo, ze... Orduen, Ba. Aitor eta Eider, bigarrena, denpora. Siberian egon nintzen, io blue, ia,
Parpel da, no? Bai. Ah, parpel da. Iparpeloan. Bai. Iparpel. Morea, inglesez hitz egiten du Mr. Binek. Purple da, ez da? Bai. Purple da, gure erogliorentzat. Iparpoloan. Mr. Bin berez, berriz hortxe aliatu feminista, more. Pa, Mr. Bin, Eun puntu. Oso. Bera, bai. Historiaren alde honean, beti Mr. Bin. Baina eta txomin. Zer? Purple? Adi. Purple rain, Adi. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Argibideak jarraituko ditugu. Pau. Bai. Soka. Bale? Pau soka. Bale, oso ondo. Irakurri egin behar zen, besterik ez. Pau, gasol, soka, Pau soka. Zalea gara, eskibaloia eta... Baina, bueno, izarra hundia handako da. Pau gasol badakigun ordan. Bale, bigarrena denpora. Saririk gabe geratu da. Galioa zer da. Ia? Gal. Bai. Ez. Galioa... Galioa. Galioa? Galioa, ilea, ile luzea, Bai. da hori. Bai. Galio luze, galio. A ber, laburtu ba, Galdua. galdua. Galizia. Nora? Galizia. Galioaren zeinu kimikoa, ga. Ga. Ilea gara doa. Garailea. Garailea. Bai, bueno, pieza kortxe genitu, baina. Garaile. Garaile eroglio, kasu hontan. Aurrekoan zuek ordea. 50 puntu, baina eta txomin. Igai eta Iane, iritzea momentue, erakusteko, zemi luze sale zarien. Bai, asmatukuz? Espero. Zaiatukoa. Erto, lehenengoa denpora. Asia herrialdean dago. Nor da? Bale, ima baderantzunaren zati. Ima pozik. Pozik ez? Alai Himalaya. Bai, bikan. Imanol, azken zile bastugu behar, ima bat, serio triste pentsakor, da bestie alaia, Himalaya. Oso ondo. Hori da, behar genuen. Dio, reala, ale! Beretik oso alai dagoenetan, eta, Bai? pasatia tipoa, Ibai eta Iane, bigarrena denpora. Basoan ikusi genituen. Bokadillo. Bokadi motz. Ia, motz bat erantzunaren zati. Goizen zer? Bokadillo ez? Txorixo. Ez. Zelan eskatetu? Ogitarte? Ez. Boka? Bokata. Bale, egin erabiteta? Motza. Bai? Biko motza. Bikatza. Ez, bikata motz. Bokata. Eta hori aldatuta, bikata eta motza basan, frontoian behar genuena, bikata motz. Laguaren kuadroan, motz, geratu gara gu ere. Baina aurreko ondo egin da. Ondo. 50 puntu, Ibai eta Ianeren markagailura. Ondo. Aurrera egiteko moduan gara, Aitor eta Iber. Komodo inbidea, Ja. Komodo inzale, trebeak zarete zuek eta. Ia lehenbiziko eskuak. Zer dakarren? Zer dakarte. Inoiz sentitu duzu, esaterako? Seguru baietz. Bueno. Zein zinema jaialdiren logoa da hau? Donostiako zinemaldia, Kango zinemaldia, Berlinal edo Locarnoko zinemaldia. Kant. Ondo. Bokala? Eta erne orain? Desagertu egiten zara, izpiluaren aurrean, markotzen zaren bakoitzean, orduan zeuzara izpide, zeuzara laurorio, ez duzu parekorik. Bueno, zea bestiren bertxioa egin du. Adimentxu kasu honetan, betazalak erauztean, begitara begira, min hau, zure doinua. Betazalak erauztean. Jatorrizko hobea, Gua, askoz be. Desagertu egiten zara, izpiluaren aurrean, Niretzat katamaloren honen ateikua. Bai, ez da? Bai. Hortxe gailurrean. Bokala zuek? Eta aurrera? Zein ez da mutrikuko ondartza bat? Saturraran, alkoleakoa, ondar beltz edo atxabiribil. Bai? Ondar beltz. Atxabiribil. Ba, ondo. Bokala? Eta aukera? Ez dakit? Inoiz sentitu dut. Bizkorregi ote den. Nahiko lan, bikote? Ba, aurrera, ingo dugu, Aitor Reider.
Ze musika taldek egin du Txatxo abestiaren bertsioa eskakegitan, eskasti, eskarrek kasko edo eskabidean. Eta nagueltatzen da, Bai, ez da. Bueno, Txatxo bera ere bertsioa da, Zalamarena. Bai, dinot. Eskasti? Eskasti dau. Eskabidean. Eskakeitan. Hauek ere utzi zuten, ba. Eskarrek kasko ez horregatik esango dugu. Bokalik ez? Eta azken erronda, Zein da benetako behi arraza bat? Betizua, betisuiza, arratia edo milka? Betizua. Betisuiz etxe honetako ezinbesteko bat. Bokala? U. Tredeak baitira, bai ez da. Inoiz sentitu duzu... Momentu berean toki askotan egoteko nahia. Zoragarri. Ondo! Aitor eta Aider. Komodina, oso ondo. Baina batez be, egon zaranan zentzazin hori ezautu barik leku bet. Bueno, deia, hori da, bai, niri pasatzen da. Zendatua dago. Beinat, Txomin, egon gara, momentu honetan, bigarren eskuaren aurrien eta komodina jasotzeko prest, egon gara. Bai, ederto. Internet garaian. Zein artistaren lanak jasotzen ditu irudiko museoak? Jorge Oteiza, Nestor Basterretxea, Salvador Dalí, Dora Salazar. Salvador Dalí. Oso ondo. Bikain. Eta bokala. Entzun? YouTube? Eta asteko zein eguni egiten dio referentzia entzun dugun Ubiren kantu honek. Astelena, igandea, larun bat ostirala. Igandea. Sunday, bloody Sunday. Oso ondo. Eta bokala? Derriko gertakariak, noski, baina Txomin aurrera. Ze beste izenekin da ezaguna Erensugearen fruta? Marakuia, papaya, litxia, pitaya. Marakuia. Errotea? Pitaya. Hau ez zanik? Hau pasion fruita ez da hau. Ez, enuk esango. Ez dakit. Zu probatu duzue? Pitaya. Keba. Eta bokala? Eh? Bokala? I. Esaterako. Ba, baina Txomin aurrera eta entzun. Nola deitzen da entzun dugun musika taldea? Kilikiliak, kilimak, kilikilika. Kilimak. Ederto. No, euskal rumba eta... Bokala? O. Internet garaian. Azken erronda? Saiakera? Azkena? Bai, azkena. Eutxi. Nola du izena euskarazko bertsioan jei diren lagun hauntzainak. Pello, Patxi, Peru, Pelaio. Jei dita? Pello. Zinbestekoa. Ondo. Espainola Pedro san. Bueno, gurea Pello. Niri Pedro. Bai, alatuko Niri Pedro. Bai. Eta bokala? Parkatu. Gero bideak. Hemen Rottenmeier, Hori beti Rottenmeier. Beñat, Txomin askatu beharko genuke, internet garaian? Bale, listo. Bai. Esan. Testuen ordez, bideoak kontsumitzen ditugu. Bai, Bai. Ondo, komodina. Ibai eta Oiane. Ogi hau edo komodina? Komodina igual hobeto. Igual, bai. Ja, polboroia badaukazu eta... Hori, nahiko, ja. Ogia niretzako, Herrik asko berriz Txomin. Hirugarren eskua, horretarako. Animo? Bakoitza bere kontura. Zein zerealek dauka glutena, arrozak, artoak, garagarrak edo arto beltzak? Garagarrak. Ondo? Eta bokala, mesedez? Segi? Segi, ba? Nonda zein da nik zer norzu, herriaren erantzuna badakigu. Nonda zein da nik zer norzu, Barkatu? eizer dion daramagu.
Zeit, ez tali dugu Lagabasuren abesti honetan. Arima, indarra, azpimarragailua, traka-matraka. Indarra. Arima. Traka-matraka. Bokala, baina, txobin? Eta aurrera, Ibai eta Biane? Zein musikari zahartu du? Jo, adimentxuk egia. Pello Reparaz, Lago Ponki, Gorka Urbizu edo Mikel Urdangarin. Nor da hau, edo urte batzu barrun horri izango da hau. Ez? Pello Reparaz. Pello? Lago Ponki. Ahí está. Bixera horrekin bai ikusten dute. Bokala? I. Eta? Bai. Bigarren komoina, bakoitza bere kontura. Besteen erritmoak ez dira beti norberarenak. Ba, zuen erritmoan, bikain. Bigarren komoina, Aitor Gaiderrentzak. Markagailuak zein da zuzenaren aurretik onela adi danok, 210 eta 2 komodin. Donostian, Ardi eta Meñaka 320 eta komodina, 280, zumarragan darroa. Bat zein da zuzena. Betiko moduan erabaki horra izango dan. Proba, markagailu aldetik, puntu aldetik, nahiko berdinduta, batzuk abantaila komodinoi dagokienez. Aitor, Reider, zeuek hasiko zarete lehenengo errondan. Marra horizontalik ez duten banderak dira. Palestinakoa, Turkia, Kuba, Vietnam, Europar Batasuna, Kolombia, Zipre, Maroko, Japonia, Korea, Bangladesh. Ez dute marra horizontalik. Europar Batasuna. Zealde urdina, ama bizar hori. Palestina askea. Eske da, ez. Hiru marra ditu honek. Ez, tu. Aldarrikatu nahi genuen, hor joan da aldarrikapena, baina. Ibai, Oiane? Japonia. Puntu gorri bat. Aitor, Reider? Zuriaren gainean. Zipre. Bertako irla agertzen da, begira. Vietnam. Atzealde gorriaren gainean, izar hori bat. Kolombia. Honek hiru marra ditu. Horia, urdina, gorria. Ibai eta Oiane bakarrik. Turkia. Ilargi eta izar zuri bana. Planto egiteko aukera 50 punturekin, edo osatu. Ego Korea. Aurrera. Borobil gorri eta urdina. Maroko. Izar berde bat hemen, atzealde gorriaren gainean. Bat, zuzena, bestie, okerra. Bangladesh. Oso Eta arriskatuta taula osatu bikote. 150 puntu urrezko puntuak zuen markagailura. Eta bigarren errondan, baina txomin zebek abiatuko zarete, Euskal Herrian antolatzen diren musika jaialdiak dira. EHZ, Bilbao BBK Live, Tomorrowland, Jazaldia, Gara Rock, Animadeba, Ekinez, Azkena Rock, Lego Reggae, Bidarte Blues Fest, 40 minutu rock. Jazaldia. Donostian antolatzen den jazz jaialdia noski. 40 minutu. Landako gunean. EHZ. Hau honena, nire ustez. Baina txomin? Lego Reggae. Hau ez da txarra, Legorretan, reggae musika ardatz. Ibai Oiane. Ekinez. Bergakua. Bilbao BBK Live. Eta mendin. Azkena Rock. Gasteizen. Azken erantzun zuzena. 3. Ez dira zuzenak? Bidarte Blues Fest. Hau guk asmatua da. Baina antola ez datela. Komodina. Komodina?
Komoinak dio Gararrok, Mendaroko, Garagartza usteko jaialdia. 150 puntua, Aitor eta Aider. Ibai eta Oian eta 3. errondan Lady Gagaren abestiak dira. Shallow, Bad Romance, Diamonds, Applause, Just Dance, Alejandro, Born This Way, Hello, Starships, Abracadabra, The Edge of Glory. Bad Romance. Ezagun horretakoa. Abracadabra. Hau berritxo honetakoa, noski? Baina Txomin. Just Dance. 2008koa. Alejandro. Alejandro. Noski. Shallow. Zimbolitxe dau. Star is Born filmean entzun gai. Beste bat zegero. Born This Way. Born This Way. Ondo. Applause. The Edge of Glory. Eta komodina? Osea, The Edge of Glory. Bazutena, Aitor eta Aider, 150 puntu gehiago markagailura. Eta markagailuak 710 puntu Aitorrek eta Aiderrek. 320 Beñatek eta Txominek, Ibai eta Oiane 450. Beñat eta Txomi, txalo beroa deurei mesedez. Azteko eta behin. Etorri gara, bereziki eskuzabal, herri guzu Ogia, bereziki eskuzabal, Palestinaren aldeko aldarri bat ere egin dugu. Bueno, hor bueltan geratu gara kanpoan, 3. saioan, bikote. 3. bai. Zer moduz? Ondo. Oso ondo. Diot, finalik ez dugu jokatuta, pena Finalik horrekin, ez. arantzatxo horrekin joango gara, baina ze jaso dugu mi luzeri esker, baina. Lagun asko eta... Eta poza. Esperientzia ona, Txomin? Bai. Oso gustora egon gara, Beñat, Bueno, Txomin, bai. zuekaz, eta, bueno, besandako, Txomin, zure eskuzabaltasuna, eskertu bihotzez, gainera. Bihar gozaltzerakoan akordatuko gara. Eta nahi duzuenean, pasatu Beñeka horrenatik. Eta, Beñat eta Txomin nire laster ikusten garan. Hori da. Eta fetxizkinatan, hau pasue! Agurtu ditugu Beñat eta Txomin, bihotzekoak, beti geratuko zaigu, Otumetxu baserriko ogi gozo hau. Otumetxuko laba, polboroie, Berto? Euren alde? Osorik? Bai? Baitu, Eta orain, irakurritzala idazkik sokatirako galdera, gondolego, ez da? Bueno, Aitor eta Aider, zuek pozik. Bai. Amuleto moduko ere badau? Alegia, zorte hona ekar dezake? Bueno, agian bai. Bani daukat. Mira. Ez urrundu asko bat, pare. Vale, oso ondo. Ibai eta Oiane, amuleto beharri gabe aurrera egin dugu. Bai. Bai. Eta askotan lan izailena hori izaten da, ez da miluzera iritsi aurrera egin. Momentuz konforme? Bai, pozik. Gehiago nahi. Bai, hori beti. Finalerako bidean, badakizu zer datorren, zei jazki? Tokatila! Zer datorren jazki? Tokatila! Oso ondo, erantzuten lehenak iritsi berria gartu lekua eta guazen? Tokatila! Oso ondo! Demora! Ozeaniako zein herrialdetako hiriburua da Ego Taraua. Paso. Kiribati, zein da Leonard Albert Kravitz musikariaren izen artistikoa? Leonard, paso. Lenny Kravitz, zer esan nahi du Emmy aurrizkiak? Paso. Erdi esan nahi du, zein da berreketaren alderantzizko eragiketa? Erroketa. Erroketa. Bizkaiko zein udalerritan dago Ontza Museoa? Mutriku. Mañarian dago. Ze arte disiplinarekin lotzen da Ramon Lazkano Donostiarra? Zinea. Musikarekin lotzen da. Eta Europako zein hiriburutan gertatzen da kabaret musikaleko historioa? Berlin. Oso ondo. Ze kiroletan aritzeagatik zen ezaguna Pat Cash Australiarra? Ziklismoan. Tenisean, zenbat erpin ditu heptagonoak? 7. 7 ditu. Zein alga erabili ohi da sushia biltzeko? Nori. Noria. Zein herrialdetako idazle famatua izan zen Jose Saramago? Espainikoa. Portugalgoa. Zenbat segundotako muga dago saskibaloian erasoaldi bakoitzeko? 20. 24. Zenbat litro dira 5.500 mililitro? 5,5. Oso ondo. Eta zein koloretakoak dira Bob Belakiaren begiko irisak? Urdinak. Urdinak dira. Ze hilabetetan da Australiako urteko egunik luzeena?
Apirila. Abenduan da, zein musikari gorpuzten du Joaquin Phoenixek Walk the Line filmean. Paso. Johnny Cash da bera. Hace pelikula bide batez. Ira, joiane, ondo? Eusten? Horror. Eusten? Ni zai, 24 esan dugute ba, ez? Sonatzizi baina. Erasoan aritu gara, bueno. Ondo, finalera sailkapena ez, baina miluzen geratu bai? Hori. Ira, joiane, lehenengo helburua beteta. Bai. Erto, ostegun zaigu hurrenguen. Abikote? Eskerrik asko. Aitor eta Aider, akasa izango da amuletoaren gertutasun hori. Agian. Edo talentu pixka bat ere bai, ez da? Biak, agian. Eta saioari neurria erabat hartua izana, 14. saioa baituzu, Ondo? Zakuari ez digo harimik ere... Bueno, kilimaren bat egin diogu. Bai, urbildu gara. Erne, bitartean, diot, 40ko krisirik ez da gorduan, ez da? Ez da, bai, bizitzan bez, Ez pa. Hori... Kasita, ja. Asmatutako gauza bat, Azpimarratua, eta zakua krisirik gabe, baina kopurua, Erne. Gaur miluzen jokoan, 41.150 euro! Publikoak ere krisirik ez da, ondo? Bapez. Altxasuko ikasleak, eskerrik asko gurean izategatik. Ze krisi. Ze krisi. Etxekuei deialdi egin gurekin bat egiteko, aplikazioaren bidez guztiok bat egingo dugu, sari mundialak gurekin bat egitean. Hori da zeula saitzeko, 40ko krisirik ez da, 50 kontrako txut, laster. Bada ez? Momentuz, baina izan daiteke. A ber, hemen kontu da, gero eta ustez, gero eta gutxiago dako zule. Hori da kontu bakarra. Hori da gauze bakarra. Hori da gakoa. Bada gai bat, Aitor eta Eider, asko gustatzen zaidana, hildako pertsonaiak edo ez. Bitu? Bitu, adibidetxu bet. Arthur Conan Doyle, Sherlock Holmes, sortu zuen berak. Liburuan, gero badakizue, pelikulak, seriak eta bar, guk finalean liburuen kontuan galdetuko dugu. Liburuan, Arthur Conan Doylek Sherlock Holmes asmatzen du, pertsonaia bera baino askoz ezaguna egiten da, leku danatan, apurtxuen askatuta autoreak esaten du. Venga, urjauzi batzuetan, eta venga, hil egingo dut. Akabatu egingo dut. Ezinezkoa, jende guztia kontra, da berpiztu behar izan zuen. Zelanak. Aitor eta Eider. Liburuetara goaz, sorte non, liburu saga originalean hilda bukatzen duten pertsonaiak dira, denpora. James Bond. Ez. Hercule Poirot. Telon. Amaia Zbeldoi. Ezakin orden. Zorro. Seguro. Miss Marple. Hau da, puerta zela. Venga. Tris Prior. Hau da, Divergente. Ez. Ez? Ez da hilabukatzen. Jason Bourne. No? Bitako bat hiltzen. Michael Corleone. Dexter Morgan. Hannibal Lecter. Bai. Conan Barbaroa. Egiaztatu egingo dugu. Bostakatx. Zeintzun dituzu mugitu. Nik Tris nahi digo. Vale, igo. Zorro hiltzen da. Miss Marvel jaitzen dugu. Ez dugu bialdiz berdin egin du. Oso ondo, hiru bakatx. Igotzi dugu bi. Venga. Jaizti dugu Bai. Jaizti dugu bi hauek. Vale. Igotzi dugu bi. Ez duk esan? Hauek bi? Bai, ez, igual segura ba. Nazuna. Igotitut, hauek bi. Dexter eta Conan. Hau ez, hau bat. Bai, hori ez datu. Eta ikusten dugu. Hiru bakatx. Bat ondo mugitu da, beste. Bai. Conan Barbaro hori nora. Vale. Hau ez dugu ikutu. Ez. Eta igual zorro ez da hiltzen. Ez dakit, Ez ditugu bai ez dapenak. Ez. Zola Amaia Zbeldoi. Igual egera mugitzen gehiagia. Pero hiru bat, bi. Jetxuket Michael Corleone. Ez dakit orden. Ez hori ondo genekan. Porque hau mugitu gara. Bat mugitu behar da. Ez jaitxin Michael Corleone. Aitor eta Eider, Anthony Hopkinsek, aktore handiak, hauetako bi gorpuztu ditu denbora. Nor da hori? Ez dakit. Anthony Hopkins. Anthony. Ez da James Bond. James Bond asko.
Zorro etorri zaigu burura. Vale, Zorro. Eta? Michael Corleone. Aníbal Lecter. Aníbal Lecter. Ez dakit. Aitor eta Iber, zer? Show. Osa, ondo, batzuk ez hain ondo. Agatha Christie. Agatha Christie. Miss Marple. Miss Marple. Zoragarria. Ez ezko eremuan? Bai, bizirik mantentzen du liburu guztietan detektibe amaterra. Tea edan behar duelako. Eski ba, Kasu guztiak ikertzen dituen bitartean. Eta lorak zaindu, Miss Marplek. Tris Prior, nor da? Bueno, uste, dela divergenteko, ez egit. The Divergent. Hori. Bai. Eta azken liburuan hiltzen du sortzaileak, bai? Veronica Rothek. Spoilerra, geratu da. Ondo irakurtzen dagoenari esan lasai hartzeko, bai? Nola ordea, bueno, etxe dago. Conan Barbaroa. Ba, Akiloniako erre izatera iristen da, baina handik gutxira tronu hautzi eta mendebalderantz nabigatzen du abentura berrien bila bizirik, noski. Schwarzenegger gaztetan bezuek onak, Conan Barbaroak. Sasoi, Ondo, bai. Zorro. Ba, Johnston McCulley autoreak bizirik mantendu zuen liburu guztietan Kaliforniako heroi maskaratua. Hercules Poirot. Zer? Ez, bakit telon liburua esitzen dela, baina intzalantzakar hiltzen anotan hiltzen. Agatha Christiena. Baita ere. Detektibe belgiarra. Bai. Lehen aipatu duzu, ezta? Sherlock gorrotatzera nola iritsi zen sortzailea, ba, tankerako kasua hemen, pertsonaia famatu hau gorrotatzen bukatu zuen Agatha Christik eta bihotzeko batez hiltzea erabaki zuen. Nekianik hau, Zagaiztu Agatha Christie? Ja, hori delitua da edo? Hercules Poirot oso guai da. Hile egin duzu, ezta? Literatura beti ere. James Bond, ez ezko eremuan? Eta Ernest, 2008ko No Time to Die filmean, Daniel Craigen James Bond hile egiten da. Baina Ian Flemingen azken liburuan, liburuak ditugu oinarri final honetan, Bondek bizirik jarraitzen du. Jason Bourne? Amnesia dun espia. Eta Robert Ludlumek bizirik mantentzen duena bai. Ze txarra amnesia espia bazara. Ez da lantresnarik onena ez. Excel ona beharko zenuke. Bai. Michael Corleone. Aita Jauna filmeko bukaeraren bi bertsio daude. Bai. Eta bi bertsioietan, bueno, batean bizirik eta bakarrik jarraitzen du, bestean hile egiten da Sizilian. Liburuan ere bigarren bukaera hau du. Dexter. Bai? Telesailagatik erora famatu egin zen pertsonaia. Baina guai nazik imata telesailan be bai. Bueno, liburuan, akaso horregatik, hile egiten du idazleak ere, Dexter is dead liburuan zehazki, tirokatuta eta ondoren itxasoan ondoratuta. Ondo hil gainera. Euskal detektibe onena daiko da, Amaia Espeldoi. Itxaro Bordak sortutakoa. Sei eleberritan agertzen da Amaia Espeldoi. Bai, hilda, amaitzen du? Ba, euri, bueno, bai, txalobero bat, no? Euri zitalari esker izenekoa da liburu horietan azkena, eta bizirik jarraitzen du bertan. Eta Erne, hau enekien, Aníbal Lecterrek, hiltzaile kanibalak alegia, Argentinan bukatzen du bizitzen Clariceekin batera. Clarice. Clarice. Esaten dio. Bai, enekin hori. Argentinan, elkarrekin. Nola hasi zen harreman hura? Pentsa? Injekzio letala saiestu. Hori, eta azkenean elkarrekin Argentinan bukatu. Tango dantzatzen. Maitasunak guztia aldu. €150 Aitor eta Iber. Oso ondo.
urrezko galderari esker 1000 euro irabazteko aukera. Anthony Hopkins. Ez badakigun orden Anthony Hopkins platotik atera behar zarete. Ez da egun Anthony Hopkins. Ez? Nora Anthony Hopkins? Aktore... Ja, ez que ezin du esan. Osa, igual bizatu, osa, bai, probablemente. Zagunena? Oscar saria dauka, begi urdin, hile zuri... Gero bihatzeu. Besteak beste, Eneko Sagardoirekin lan egin dagoa. Bai, bitu. Horregatik. Hori ere badauka kurrikulumean. Anthony Hopkinsek hauetako 2 gorpuztu ditu. Zorro. Habitu. Esan dezu. Bai. Zorroren maskara 88ko filma, eta berak gorpuztu zuen. Gero Antonio Banderasek. Bai, gero. Gero. Bai, gero. Hau hasi zen. Hannibal Lecter. Ikusi dugu filma? Zan dugu hor, Clarice. Bai. Ze peli da hori? El de Caníbal. Hori, osa, pakitzera. Orduan ez da. Kanibalarena maskara batekin. Aitor Eider. Euskal Herriak badaki 1000 euro eskuratu dituzen edo ez? Zuek ez, Euskal Herriak bai. Nabarmen, Hannibal Lecterrena oso ezaguna dalako. Aitor Eider 1000 euro urrezko galdera! Premio nagusi! Bere lanik ezagunenetako izango data... Bildotzen isiltasuna, bai, pelikula, eta Aitor eta Eider... 1000 euro gehiago lortuta, 6.000 irabazia ditugu denera, orain etxera, pelikula ikustera, Animo bikote! Ezekuek, orain zuek, miluza ikusita gero, lasai hartu